alguien le pueda interesar el tema, pues también se puede facilitar por medio de ellas alguna bibliografía o un poco la orientación. Hori, eskerrik asko etortzeagatik, azken baten, estresa, inbestetan entzun dugu hitz hori, jokatzeko, estresaren ikuspuntu, nola esan, integralago bat lantzea proposatzen dut. Normalean, estres hitza entzun da, zer datokigu, gainezkako sentsazioa, gorputza alteratuta, lasaitu behar dugu, hau da badirudi gorputzaren kapritxo edo faena bat bezala dela, ez da? Orduan, ikusten duzuen bezala, izeberg baten argazkia jartzen dizuet, nolabait, ikastaroaren dinamika guztia ulertzeko bezala. Kapotik ikusten duguna, itsasoaren gainetik, izotza hau da normalean ohiko estresa bezala ezagutzen dugun hori, ez da? Gainezkako sentsazio hori, palpitazioak, lasaitu ezin, hori landuko dugu batetik, maitenakin egin dugun hasierako norbere kontzientzia hartzearen moduko dinamikak zenbat eta besterik gabe, noizean alto, stop, gelditu, eta non nago horrelako jabetzeak naiz eta gero egunean zehar 10.000 gauza egiteko ditugun hegazkinen zonarrak pasatzeko moduko zerbait litzateke, ez da? Oda, nola dago nire gorputza? Agian ere, nola eseri naiteke erosoago? Ez dakit, orain enteratzen zaizuei begiratzea, baina nolabait jabetzea ez bakarrik ahalduntzea eta empoderamentuaren ikuspuntutik, baizik eta nik nire bizitzan kontzientzia hartzearen proposamen bat, ez bakarrik nire estres maila. Nire estres maila eta nire arnasa nola dan, pistak ematen dit, nire emozioak zein diren, eta izebergean sakontzen jungo bagina, ikusten ditugu ez bakarrik gaurko nire emozioak zelen eztabaida bat izan dut bizilagunakin eta horregatik ez, goazen berago izebergean, goazen berago. Eta zenbat eta gehiago barneratu gaitezken, baita ere maitenak aipatu dituen lehendik dakarzkigun sinismenak, espektatibak, bizitzari buruzko ikuspegiak, hori guztia lantzea ere proposatzen dut. Hau da, ikuspuntu integrala zer da? Batetik lantzea erreakzioa, estresa, gorputzean bizi dugu bezala, eta horrekin batera, barneratzen jutea nahi duguneran, hau da, ikastaroak badu bere programa, eta badu bere bilbidea, baino guk denok, eta etorriko diren beste batzuk ez daudenak ere, gure artean ere materiala egiten jun gaitezke geurea egiteko, ez da? Oda, teoria, nolabait praktika egiten joateko. Orduan, nola goaz hemen izebergean aurrera egiten? Pixka bat, aipatzen dizuena. Batetik, estresaren prozesua ulertzen dugu, estresa onerako edo kalterako, ote den, estresa azkenean da erregulatze prozeso bat. Hau da, gaur egokia, bero handia baldin badago gure gorputzak gehiegizko beroketa bat izateko ze egiten du, izerdia bota. Estresak gehiegizko exigentzia mailan biziko bagina, bihotza azkarrago dijoa, arnasa azkarrago, hau da, gorputzak martxan jartzen du erregulatze sistema bat, hori nola erantzun jakiteko. Ona da, noski baiet. Bestela, zenbat aldiz bizitzak nolabait atropellatuko gintu, ez? Baina kontua da, erregulatze prozesu hori itzali gabe, etengabean automatizatzen baldin bagoaz, orduan pasatzen gea gure kalterako ari den estres automatiko batera, ez da? Automatikoa denean zer da, nik presioak inondo lan egiten dut. Noski beharrezkoa presiopean lan egitea batez ere, bizigaren mundu honetan, baina baita ere behar denean botoia itzaltzen jakitea. Botoia itzaltzeko zer behar dugu kontzientzia bat, barnezketa eta pixka aipatzen dizuena, bai? Hau da, itsasoaren gaineko zonalde hori. Eta norbere